gaur nola gaude, bueno, irukote, ez da, Sugar Beats laukotea zen. Eta, bueno, hemen ikusten dut ez random ez irati, ez tuin melodi, ez dekaitz, agian konturatu direla, hemen azkeneko pertsona bat falta dela, ez da Inigo. Bueno, pozik gaude, hemen gaudelako, baina triste joan behar izan delako, orduan, bueno. Beraren gatik egingo dugu besti hau. Bueno, izan dezue berri txar hori ez da, hasieran, eta gero gainera lan pila bat, baina gaurkorako energiarekin. Bai, noski. Igorentzat egingo dugu energiarekin. Oso ondo, hori da. Nor ekarri dezue gaur? Xanti ekarri zen duten. Izaskun ekarri zen. Nor da gaurko janero solitarioa? Gure Gorka. Gorka, etorri gurera. Etorri, txalo bat! Astero bat ezberdina da, torra, hau zer da? Ez gertatzen ari da. Fan bihurtu behar diogu. Banakako fanak dituzu zuek. Gertatzen da, jende asko izan nahi dula gure manaierra, eta orduan moldatu behar gea. Gustu emoteko jende guztiari, eta gaur tokatu zaio Gorkari. Zegoen txanda da, guazen, Sugar Beats, txalo forte bat! Ikusi dezue, ez eta zer aipatu abestiari buruz, sorpresa izateko abestiarena. Venga, animo, gerarte. Yolanda, agur! Atera naiz, energia osoarekin eta jazta. Sugar Beats, ongi etorri. Esker. Lau zineten, pasaren astean, eta orain 3 zarete. Ikusi dugu lagun bat Alemaniara joan zaizuela, eta horregatik zaretela 3, eta aurrera egiten baldin baduzue gainera lehiaketa honetan, hemendik aurrera 3 izango zarete. Zer iruditu zaizue erabaki hori? Bueno, pues, hombre, alde batetik pena eman digu, porque ya bagenuen ja taldea egina, eta bueno, oso gustorak geunden elkarrekin. Baina, bueno, ulertzen dugu bai, pues, teknikoki bai, pues, programak izango ditula bere ezaugarriak eta hola, eta orduan, bueno, onartu indugu ongi. Osea, gaina moldatuko gara zalantzari gabe, bai. Zurina, koska izango alda hauentzat 4tik 3rako pausu hori? Nik uste ongi moldatuko direla, ziur nago, ez dauka zalantzarik. Eta gona ikusiko dugu, ia gaurko ikuskizunean nola moldatzen diren, ikusiko dugu. Sugar Beats, ikuskizun dago, ikusteko dago, nola moldatuko zareten. Beraz, prest baldin bazadete. Sugar Beats, zorte hon. Now I had the time of my life. Now I never felt like this before. Yes, I swear it's the truth, and I owe it all to you. The time of my life, and I owe it all to you. I've been waiting for so long, now I finally found someone stand by me. We saw the writing on the walls as we felt this magical fantasy. Now with passion in our eyes, there's no way we could disguise it secretly. So we take each other's hands, cause we seem to understand the urgency. Just remember, you're the one thing I can't get enough of. So I tell you something. Oso ondo, ondo jarratu diazu Gorka. Because I had the time of my life. Now I never felt this way before. Yes, I swear it's the truth, and I owe it all to you. Now I know what's on your mind when you say, stay with me tonight. Stay with me, just remember, You're